Aurten ere urtero bezala elkartu gara hemen martxoaren 8ko mobilizazioak iragartzeko, Euskal Herriko Mugimendu Feministaren agerraldia izan da hau, eta bueno, ba, kontatu dugu ze eduki jarriko ditugun mai gainean aurteko martxoaren 8an, ez da ezer berria izango, hau da aurreko hilabetetan eta aurreko urtetan egin dugun borrokaren segida da hau, batez ere ez, duela 3 hilabete azaroaren 30ean egin genuen greba feminista orokor horretan zaintzaren gaia jarri genuen batez ere mai gainean eta martxoaren 8an ere bide berdinetik segiko dugu, izan ere ba zaintza sistema erabat pribatizatuta dago, emakume langileon gain daude zaintza lanak eta horrek etengabe ba kondenatzen gaitu prekarietatean eta zapalkuntza egoera batean bizitzera, ezta. Egia da, ez dela gai bakarra izango zaintzarena urtengo martxoaren 8an landuko eguna. Irakurketan esan bezala, palestinar herria eta palestinako emakumeak ere gogoan izan ditu, ez? Elkartasun internazionalista horretatik, indarkeriaren gaiari mai gainean jarri dugu, eta bueno, ba, soldatarrak ala ere aipatu dugu, bueno, gai ezberdinak, ez? Eta hori, ba, hiriburu guztietan arratsaldean mobilizazio esanguratsuak eta jendetsuak egitea espero dugu, eta gero herri eta auzo ezberdinetan ere, ba, mobilizazio ugari egongo dira. Gora borroka feminista. Gora! Gora Euskal Herriko Mugimendu Feminista. Gora!